Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Batean, Mila Herrea dator ikastetxe solidarioen jardunaldi buruz hitz egitera, eta bestean, Lucia Baskaran idazlea dator bere azken liburua aurkeztera. Baina orain, has gaitezen gaurko edukiekin. Gaurko egunean, ekainaren 18an, 19. mende hasieran, 1825ean, Ingalaterra eta Prusiako armadak Napoleon Bonaparterena garaitu zuten Waterlooko batailan. Urte batzuk geroago, 20. mende hasieran, 1928an konkretuki, Amelia Earhart, hegazkinez Atlantikoa zeharkatu zuen lehenengo emakumea izan zen. Asteko agenda errepasatuko dugu orain. Gaur Burlatako kulturetxean, bakegintza feministaren 100 urte Wilfen historia erakusketa egongo da, eta arratsaldeko 8 arte egongo da eskuragai, sarrera librea da. Gaur ere, San Fermineko Lego tailerrak Kondestale jauregian egongo dira, goizeko 11:00 12:30 arte, sarrera 2 euro kostatuko ditu. Bihar, arratsaldeko 6etan, Birritx, Porrotx eta Marimototx musua ikuskizuna emango dute, Ugarandia kiroldegian Uharten, sarrerak 3 euro kostatuko ditu. Bihar arratsaldean, herriko tabernan Nebianen kontzertua egongo da. Arratsaldeko 8:30 hasiko da eta sarrera librea da. Ostegunean berriz, Xavier San Sebastianen Zuhaitzak ez du bildurrik kontzertua egongo da erraldoien txokoan. Arratsaldeko 8:30 egongo da eta sarrera librea da. Ostiralean, arratsaldeko 8:00 Katakraken Michael Kohlhaas irakurle taldea egongo da. Sarrera librea da. Larunbatean berriz, Euskal Opera, Errusiar Opera, berriz elkartzea, Nafarroako abesbatzaile lirikoaren emanaldia egongo da Baluarten. Arratsaldeko 8:00 izango da eta sarrerak 5 euro kostatuko ditu. Azkenik, Charles Chaplin zinema zikloa laburmetreiak egongo dira Zibibos Kondestablen larunbatean, arratsaldeko 8:00, sarrera librea izango da. Eguneko azal nagusiak errepasatuko ditugu orain. Diario de Navarrak bere titular nagusian geroa baik PSN-eri hor dago bat egin diola titulatzen dute. Parlamentuko lehendakaritza eta Bilduk mailan kargoa edukitzea exigitu diotela azaltzen dute. Argazki nagusian berriz, gazte batzuk ageri dira ibai batera salto eginez eta Nafarroan bero kolpea titulatu dute. Ezkerrean aldiz, Maiaren 5 neurri berriei buruz hitz egiten du. Euskararen ordenantza kentzea, Pio Hamabi kalean txirrindula bide bat kentzea, ejertzitoaren etorbidea berreskuratzea, Lauriteko pasarela berreraikitzea eta Javier Goya, udaltzengoko buru berri izendatzea. Beherago, bankuek hipotekei lege berriaren kostuak mugiarazi dituztela ageri da. Azkenik, Osasunako jolakalarien balorazioak eta Iñaki Martikorena Movistar Pluseko sormen zuzendariari eginiko elkarrizketa ageri dira. Diario de Noticiasek berriz bere titular nagusian geroa baik Bildu eta PSN biltzen dituen parlamentuko mahai bat proposatu duela eta lehendakaritza askatu duela azaltzen dute. Eskuineko albisteetan Javier Goya udaltzengoko nagusi berria dela eta GHI PSN-ko alkateak botoa eman ziona egenatu egin zuela dio. Argazki nagusian berriz, bardeetako irudi bat ageri da Connecta Fiction markoarekin lotuta. Nafarroako eszenatoki privilegituak ezagutaraziz.
Ondoko albisteetan, 197 denuntzia egon dira Nafarroan bikotekide horiei sareetan egindako jazarpenekin lotuak. Bestalde, 120 enpresek istripuak saihesteko kanpaina batera batu dira, eta azkenik, libre utzi dute 15 egun geroago berriz ere lapurreta egin duen Libre utzi eta 15 egun geroago berriz ere lapurreta egin duen pertsona bati buruz hitz egiten du egunkariak. Behekaldeko albisteetan, pilotak Labir Sanferminetan beteko duela, irakasle posturako 643 plazetara 6.088 izen emandako daudela, polizia eta sozialde opean 1000 pertsona onartu direla eta termometroek 30 gratutik gora joko dutela azaltzen dute. Gara egunkariarekin jarraituz, bere titular nagusian estatus berria ostegunean atzeratuko dela nabarmentzen du. Ondoan, Barkosek Bilduren presentzia PSN-eri exigitu dela aipatzen dute. Argazki nagusian berriz, lizeoaren erreformaren zain Baxua Euskaraz aldarrikapenaren argazki bat ageri da. Beheko aldean, Nerea Goitiren osasunari buruzko kronika bat ageri da. Lab sindikatuak etxeko zaintzailei hitzarmen proposatu diela eta Mohamed Morsi Egiptoko presidente ohia hil egin dela aipatzen du egunkariak. Berri egunkariekin jarraituz, bere titular nagusian, Geroa Baik Nafarroako Parlamentuko presidentetza PSN-eri eskatu dela azpimarratzen du. Bihar osatuko dute Parlamentuko mahaia eta Geroa Baik presente egotea nahi du. Geroa Baik Bildu presente egotea nahi du, baina PSN honen alde ez dagoela azaltzen du egunkariak. Argazki nagusian, Elia eta Ane Peskadora Izpek traineru berean egotea lortu dutela eta Eusko Label Ligan egongo diren lehiei buruz egindako elkarrizketak aurreratzen dira. Goiko albisteetan, Donostian zauritutako 61 urteko gizona hil egin dela azaltzen dute. Gainera, Espainiak 3 parlamentari katalanen erodi patatu aulkiak utzi dituela azpimarratzen dute. Baita, ELA eta LAB sindikatuen gorakadak eta Gure Artea sarien irabaziak nortzu diren aipatzen dituzte. Beraien artean, Miren Arenaza, Sahatza Jauregia eta Xavier Arakistain. Ondoan, Inigo Astiz idazle eta kazetariari egindeko elkarrizketaren aurrerapena ageri da. Euskal Herria Irratiarekin jarraituz, bere azal nagusian pentsio duinak ziurta ditzaten parlamentuan idatzitz eskatu dutela azaltzen du irratiak. Bestalde, bihar parlamentuko presidentea hautatuko dutela eta mahaia osatuko dutela aipatzen dute. Eta azkenik, abiadura bizian zihoan auto batek istripua izan duela nabarmentzen dute. Goazen eguneko titular nagusiekin. Udala hauteskundeetan hautetsiek izan ziren 27 zinegotziak larunbata atxaldean jabetu dira beren zinegotziak tez. Iruñeko udaltzainen buru, alkatetza alorreko zuzendaria, protokolo burua eta idazkari teknikoa izendatu ditu Ernike Maiak. Aurten, berriro ere, txistu eta gaita dantzaldi tradizionalak egingo dira Gazteluko plazan, ekainetik irailera arte, astearte eta ostegunetan. Ekainean eta uztaileko lehen asteko etenaldira bitarte, dantzaldiak 7:30 9:00 arte izango dira. Iruñeko udalak 97.000 euro bideratuko ditu Lezkeiruko futbol zelaiko armailak estaltzera. 33 metro lineal estaltzeko lanak kontratazio epealdi etena honetsi da. Abiadura bizian zihoan auto batek Iruña herrialdean istripua izan du. Ibilgailu elektrikoak erosi eta errekargatzeko puntuak jartzeko Mobesplaneko deialdiko oinarriak hartu dira. Nahon argitaratzean izan irikiko da pertsona fisiko eta juridikoek eskaerak aurkezteko epea. Gaur 21 eta 27 gradu temperatura aurreikusi da Erriberan eta hala beroarengatik lehendabiziko alerta ezarri da, nahiz eta arrisku gutxiagoa izan. 2018an Nafarroan 25 kasu larria hartatu ziren, beroarekin lotutakoak 8 lan arloan eta hildako bat. Nafarroako gobernuak 50.000 eurorekin merkataritza elkarte egintza sustatuko du. Merkatarien elkarteentzako diru laguntza horien deialdia argitaratu da eta eskaerak aurkezteko epea uztailaren 15ean amaituko da.
Goizean lanbroa, zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da ondoren, hego osagaiko haize ahul-bizia ibiliko da, arratsaldeak aurrera eginala haizeak mendebal ipar mendebaldera egingo du eta ahul-bizi ibiliko da. Temperatura gutxi igoko da. Asteazkenean zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da, eguerdi partean eta arratsaldean lainoak ugaritzen joango dira eta gauean oso laino txugeratuko da. Baliteke arratsalde gauean zaparrada trumoitxo botatzea bereziki azken ordutan. Hego mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da, arratsaldean ipar osagaira aldatu eta ahul ibiliko da tarte biziekin. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoak nabarmen jaitsiko dira. Goazen eguneko albisteekin, Berriobitirekin hasiko gara. Navarra Suma alderdiko Raúl Julio Bator Berriobitiko alkate berria da. Larun bat goizean egindako plenoan, Batorrek eskuratu zuen alkatetza beste alderdiek aldaketaren aldeko alternatiba bat osatu ezinik. Berriozarrekin jarrituko dugu, Raúl Maiza EH Bilduko hautagaiak Berriozarreko alkate bezala errepikatuko du. Maizak izquierda-ezkerrako abstentzioarekin lortu zuen larun batean alkatetza. Boto gehien lortutako alderdia izan da. EH Bilduk 8 zinegotzi lortu zituen maiatzeko hauteskundeetan, Navarra Sumak 4 eta PSNek beste 4. Bestalde, 2019-20 kurtsorako udal ikastaroetan izen emateko epea martxan da. Atzo hasi zen izen emateko epea eta ekainaren 21 arte egongo da. Telefonoz edo internet bidez izen eman daiteke. Eskura dauden ikastaroen artean kirola, berdintasuna, gazteria eta adinekoak daude besteak beste. Burlatari emango digu paso orain. Ana Gongora, Navarra Suma alderdikoa burlatako alkate berria da. Larun batean lortu zuen alkatetza Gongorak, bere alderdiak 5 zinegotzi lortu zituelarik. EH Bilduko hautagaiak, Cambiando Burlada, Podemos eta Geroa Bairen botoak lortu arren, ez zen gehiengora iritsi. PSNek bere hautagaiari eman zion botoa. Bestalde, abuztuan ospatuko diren jaien kartel lehiaketa abian da. Atzo hasi zen jaietako kartelaren bozkaketa eta ekainaren 27 arte bozkatu ahal izango da. Ezinbestekoa da burlatan erroldaturik egotea eta bestalde 16 urtetik gorakoa izatea. Bozkak burlatako webgunean eman ahal daitezke. 2019ko aurrekontu parte hartzaileen proiektuen bozka emaitzak heldu dira. Burlatako udalaren webgunean kontsulta daitezke. Guztira, 651 pertsonek parte hartu duten bozkaketetan. Udako igerik eta ikastoren epeak aditzera eman dituzte, ekainaren 26 eta 27 izango dira datak, 0-12 zenbakiaren bidez edo burlatako udalaren webgunean izen eman daiteke. Uztailaren 2an jakingo da aurrez izena emandakoen zerrenda eta 4an onrutakoen zerrenda argitaratuko da. Orkoienekin jarraituz, Carlos Arroniz Loyola, Unión de Izquierdas de Orkoienen hautagaia da Orkoieneko alkate berria. Bere alderdiko 3 botoekin eta Navarra Sumak emandako beste 3ekin eskuratu zuen alkatetza. EH Bilduk 4 zinegotzi eskuratu zituen eta PSNek bere boto bakarra bere hautagaiari eman zion. Zizurko zendeari buruz, Navarra Sumako Rafael Anso Zizurko zendeako alkate berria da. Maiatzean egindako hauteskundeetan bere alderdiak boto gehien lortu zituena izan zen, 1132 boto eskuratuz. Navarra Sumak 6 zinegotzien botoak eskuratu zituen eta zende aurrerako hautagaia den Izagan Mendiorozek 4 boto lortu zituen. Iruñeko albisteekin amaituko dugu. Gaztelu plazan txistu eta gaita dantzaldi tradizionalak egingo dira aurten ere. Ekainetik irailera, astearte eta ostegunetan arratsaldeko 7:00 gaueko 9:00 arte egongo dira. Gaur hasiko dira dantzaldiak, San Ferminetan geldialdia egingo dute eta abuztuaren 2. erdialdean berra abiatuko dira. Iruñeak 50.000 eurorekin sarituko ditu gaztek egindako enpresen proiektuak. Interesa duten pertsonek urriaren 15 arte izen eman dezakete edozein erregistroetan. Informazio gehiago, Iruñeko udalaren webgunean. Bihar osatuko dute parlamentuko mahaia, PSNek eta Geroa Baik lehendakaritza eskuratzeko itxarapena dute. Bi taldeak atzo goizean behartzartu ziren eta bertan egin zion eskaria Geroa Baik PSNeri.
Koalizioak datozen orduetarako espero du erantzun bat. Asir honek udaletan gertatutakoa ikusita Txibiteren inbestidura zailduko dela esan du. Maiak Javier Goya udaltzaingoko nagusi berria izendatu du. Alkateak dekretu berriak sinatu ditu, non Juan Etxenike alkatetza zuzendari izendatu duen, eta Marta Urbiola protokolo nagusi berria. Goazen gaurko elkarrizketekin. Kaixo, arratsaldeon, gaurkoan Lucia Baskaran idazlea etorri da gurera bere azken liburua aurkeztera, Gorputz madarikatuak deiturikoa. Kaixo, Lucia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Ondo, bai. Vale. Pozik. Nahi duzu, hasiko gara elkarrizketarekin? Noski. Vale. Konta iguzu lehenik eta behin, zeri buruz doan liburu hau? Bueno, liburu hau, ni Bartzelonan bizi izan nintzen, eta lagun batek kontatutako istorio batean hasten da, ezta? Historia hau benetako istorio bada, emakume eta gizon bat ezagutzen dira, euren nerabezeroan, eta ja 25-26 urterekin, euren plana da eskontzea, umeak eukitzea eta etxe bat erostea, hetero arauaren plana, ezta? Gizona istripu batean hil egiten da, eta emakumea zen da harremanak eukitzen bere gizonaren anaiarekin, bere koinatarekin. Eta obsesionatzen da haurdun gelditzeko ideiarekin, ze pentsatzen du, konbentzituta dago horrela hildakoa bizitzara ekarriko duela, ezta? Niri istorio hau inpaktatu zidan, ze emakume hau etzan emakume normal bat zan, ez zeukan inungo arazo psikologikorik edo, orduan, nire buruari galdetzen nion zein izan da emakume honen prozesu mentala horra iristeko, ezta? Eta, bueno, bildur nintzen, ze emakumeen historia nik uste niregan oso urruti dagoela, hori pentsatzen nuen, eta, bueno, hasi nintzen ebitatzen. Nik lana bat neukan Bartzelonan, argitaletxe batean egiten nuen lan, baina jatu zen momentu bat, nun historia behin eta berriro burura etortzen zitzaidan, eta erabaki bat hartu nuen, Bartzelona laga nuen, eta aitaren etxera bueltatu nintzen behintzat saiatzeko, idazten. Zin esango zenuke direla edo dela historia honen gai nagusia edo nagusiak? Bueno, gai bat baino gehiago daude, ze historia originala nik hartut abia puntu bezala, baina gero baneuzkan lantzeko gai batzuk eta nahiko argi neukan gai batzuk nire idazkeran lantzea nahi nituela, emakumeen arteko adiskidetasuna da nik uste gai nagusienetako bat, ze uste ez daudela hainbeste historia lan emakumeen adiskidetasunei inguruan, eta gainera dago gure iruditegian badaude esaera batzuk edo emakumeak guren artean gaiztuak gehala, eta holako istorioak eta argi neukan hori izango zala gai nagusienetako bat, eta gero ere nik egiten dut apostu bat, laguntasunaren apostu bat, eta familia tradizionala jartzen dut, saiatu naiz jartzen kuestionatzen, ezta? Ze uste, familian violentzia asko daude, eta ez dira violentzia horren ingurutan hitz egiten daukagu ideia, etxeko gazteleraz da, itzulpen bada, baina, etxeko gauzak etxean garbitu behar diela, ezta? Eta, netzat, lagunak edo, batez ere heldutasunean dira, zuk aukeratzen duzun familia, eta hori, hori buruan neukan idazteko
bai, hasi nintzanean idazten. Novela honekin irakurleari zer transmititu nahi diozu? Ba, bueno, nik nahi nuen historia bat kontatu, eta pertsonakiak lantzerakoan konturatu nintzen, bueno, nik uste novela koral bat dela, pertsonaiak nahiz eta gutxi agertu, bakoitza bere historioa daka atzian, ezta? Orduan, nik transmititu nahi niona, bueno, historia bat kontatu, eta gero, ikustarazi emakumeen bizi dugun biolentzi txiki horiek fikziora eraman. Azken urte hauetan entsegu feminista asko irakurri izan dut, eta neukari ideia, hau fikziora nola eraman dezaket, ezta? Esan duzu fikziozko novela bat da, baina abia puntua kasu erreal bat da. Orduan esango zenuke, ez fikziozko novela bat dela, edo errealitatea eta fikzioaren arteko tarteka marketekago historia bat dela. Bueno, nik aukera izan nuen emakume hau elkarrizketatzeko, baina ez nuen naiz fikzioa, niretzat fikzioa da. Eta nik uste, zer den eta zer ez den fikzioa oso tramposoa dela, ezta? Objetibidadea eta fikziora, nik uste beti dago idazlearen edo autorearen ikuspegia, beti sartzen da hor, naiz eta objetibidadea netzat ez da existitzen. Bakoitzak bere esperientzia vitala dauka eta hortik idazten du, edo hortik kontatzen ditu gauzak. Orduan, fikzioa da, baina noskin ere inpronta dago, baina obra guztietan bezala, uste dut. Autore esanguratsuren bat izan duzu irizpide novela hau idazteko? Bai, tonua aurkitzea, denboratxo bat eman nuen tonua aurkitzen, ze nire lehenengo eleberriaren tonua oso markatuta dago, ezta? Orduan nahi nuen hortik atera, eta hortarako fijatu nintzen batez ere Hankan, ez dakite ezagutzen duzu, La Vegetariana oso liburu ona da, Gillian Flynnen liburuetan, ze daukate iluntasun puntu hori, eta nik hortik nahi nuen abiatu historioa, eta gero argi neukan pertsonaiak landu nahi nituela, ze batez ere partirren ere nire lehenengo eleberrian protagonistaren ahotsa oso potentia da eta beste pertsonaiak daude apur bat orbitatzen, baina ez dute hainbeste eragiten traman. Eta bai gorputz madarikatuetan nahi nuen korala izatea, eta hortarako fijatu izan naiz Elena Ferranteren liburuetan, ze pertsonai pilo bat daude, eta batzuek ez dute, pare bat lerro dute trama guztian, baina esanguratsuak dira. Eta, ikusten, oso liburu honak dira, eta oso, Ferrante oso idazle hona da, eta gainera oso maistra hona da, ere, uste dut. Gero ere, liburu idazteko erabili izan duzu lehenengo pertsona. Ezaugarri hau, gertutasuna iradokitzeko erabili duzu? Bitu, lehenengo pertsona aukeratzea, nire lehenengo eleberria ere, lehenengo pertsona dago idatzita, nik arte dramatiko ikasi nuen. Orduan, egin dudan ariketa da, nik nahi nuen zan ulertu edo ulertzen saiatzen emakume hau. Orduan, nik uste nuen bere oinetan jartzea ona izango zala prozesu hortarako. Oain adibidez, ari naiz saiatzen hirugarren pertsonara jotzen, baina bai, nire interesa hortzen zergatik emakume hau hartu ditu erabaki horrek. Orduan, hori egiteko nik uste dut empatia ariketa bat inberdala, eta, interesgarria da zure beste pertsona baten oinetan jartzea, ez da? Oski. Gero ere, estruktura kuriosoa da, zeren iragana eta orainaldia tartakatzen dituzu liburuan zehar.
zer dela aukeratu duzu estruktura hau erabiltzea? Ba, ritmoan, nik bai estiloan bai ritmoan asko fijatzen naiz, eta nik esango nuke hor jartzen dudala ia nire indar osoa, eta hola idatzita iruditzen zitzaidan ba, ritmoa askoz ere azkarrago zala, eta askoz ere ba, irakurtzeko, ez dakit, ba, gehiago gozatzen duen, baina ez bakarrik idazle bezala baizik, eta irakurlean oinetan jarrita, ba, esaten, ba, bueno, hau ematen dio irakurketari, ba, ritmo bat, ez da? Dola gutxi ez zinen idazten, autore gaztea zara, baina, tu nahi dizuke, ea zerk animatu zintuen nobelak idaztera? Ba, bitu, nik ez dazkat ikasketa, bueno, ez dintzen unibertsitatera joan, 16 urtekin laban itune ikasketak, eta arte dramatikoen nuen, baina kurtsoak, eta, osea, ez zan ofiziala. Orduan, bueno, Madria jo nintzen bizitzera, oso gazte, eta bueltatu nintzanean 21 urtekin Euskal Herrira, depresio bat diagnostikatu ninduten, eta ez nekien zer egin ere bizitzakin, eta idazketa beti izan da bueltatzen nahi zen gauza, hau da, nik hasi nintzen idazten 11 urte nituela, eta nik uste da, idazketa dela nire bizitzan mantendu dudan gauz bakarra, ez da. Orduan, 24 urtekin pentsatu nuen, bueno, ni badakit idazteko gai naizela, baina ezin dut demostratu, hau da, nik ez kazetaria ez ezer, ez dakate literatura titulo bat, edo orduan apostu bat izan nuen, bueno, eleberri bat idatziko dut, badakit gai naizela eleberri bat idazteko, eta nola, bajan neon, horra nintzen, bai. Bueno, apostu ondo dara zaizu. Bai. Gorputz madarikatuak da zure bigarren liburua, partir izan da lehena, eta bietan gorputzak, emakumeak, aurkikuntzak ageri diren kontzeptuak daude. Zuretzat, zer suportzen dute kontzeptu hauek? Bueno, lehenengo eleberria idatzi nuenean ez nintzen hain konstiente gaiei buruz, bai. Baina lehenengo liburua izan zen oso erraietatik eta oso intuitiboa, eta uste beste idazleekin ere hitz egiten lehenengo nobelak horrela dira apur bat, ez da? Partirrekin ez nuen ariketa haude, bueno, gai hauek landu nahi ditut, edo gorputz madarikatuekin, bai, baina partirrekin ez. Orduan, ez dakit, bai, netzat, adibidez, bai, nahi nuela gorputz madarikatuan, horregatik jartzen ditut aipuak, eta horregatik aipuak ez dira historiaren osagarri bat, baizik eta entxeguatik ateratako aipuak dira, ze nahi nuena adierazi da, nire pertsonaiak jasaten duten biolentziak ez dira da nire pertsonaianak, baizik eta emakumeak sistematikoki jasaten dugun biolentziak, ez da hor, bai zeula ariketa bat, bai. Esan dezakezu orduan, bigarren nobela hau intimoago dela, lehenengoarekin konparatuz? Ez dut uste, ez dut uste, ze lehenengoa autofikzioa zen, nire bizipenak fikzionatutak, baina orduan igual intimoagoa zen niretzat lehenengoa, bigarrena baino, bai. Egun honetan hitz egin da kontzeptu bat inguruan, adibidez emakume objektuaren kontzeptua, gorputz, sexualitateari ematen zaizkien kantxa guzti hori, publizitatean, telebistan. Zuk emakume eta idazle bezala, zer diozu gai hauei inguruan? Bueno, eske hau, zer dioan, zein da nire iritzia... Iritzi pertsona. Ados nago objektifikazioarekin, hori errealitate bada, noski, eta nik uste dela feminismoaren arrakasta badala gai hauei buruz. Ari garala hitz egiten ja publikoki, ez da publikoki eta ez bakarrik publikoki, baizik eta mainstream izendatzen dugun hori ere gaiak daude. Baina nik uste kontu handiakin ibili behar garela, ze badirudi emakumeak gehiago ari garela idazten eta gai hauek pilpilean daudela, baina gero
zifrak ikusten baldin badituzu, zenbat emakume idazle garen, edo zenbat saltzen dugun, edo espazio publikoan ze toki hartzen dugun, eta gauzak ez dira asko aldatu, Baina uste duzu etorkizunean aldatuko direla gauzak? Ez dakit, osea, niri asko pozten dit, asko pozten didan partea da, ikusten ditudala neska gazteak, diskurtso oso potente batekin, eta ja identifikatzen dutela violentziak guk ez genula identifikatzen, ezta? Hori, ligatzeko, tabernetan jasatzen dugun violentzia hori guztia, eurek badakite violentzia dela, eta ez dela normala hori jasatea, eta guk ez genekin, ezta? Orduan, hori ikusten dut, niretzat hori da interesgarria. Gero ja, titularrak eta bar, ez naiz asko fidatzen. Bueno, asko ikasi dugu, baina oraindik ere asko daukagu ikasteko. Bai, asko, bai. Ja etorkizunari begira, zure hurrengo proiektuei buruz zer kontakatuko diguzu edo orain momentu honetan lasai zaude liburu honek hau aurkezten? Ari naiz ja 3. eleberriarekin, baina oraindik ari naiz saiatzen, ariketak egiten ari naiz, gauzak probatzen, nire zona de konfort izeneko hori ateratzen, eta, ari naiz idazten, baina oraindik oso goiz da. 3. liburu hau, lehenengo eta bigarrenarekin konexioa edukiko luke, edo beste gai mota bat landuko? Beste gai mota bat da, pertsonak desberdina dira, baina beti dago inpronta gai hori bai. Goziko dugu, orduan. Ez dakit beste zer daukazun komentatzeko. Ez? Lucia, placer bat izan da zurekin hitz egitea, eta hurrengo gakoan, 3. liburu ateratzen duzunean, hemen egoten zaren. Bale, mila esker. Zuri. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Arratsaldeon, gaurkoan Mila Errea daukagu gurekin, haur hezkuntzako irakaslea eta Eskola Solidarioen parte komisioko kidea. Arratsaldeon, Mila, zer moduz? Berdin, ongi, eta zu. Urduri? Ez, lasai. Bueno, nahi baduzu aiz gaitezen. Bai. Lehenik eta behin, konta iguzu pixka bat, zertan datza Eskola Solidarioen iniziatiba hau? Bueno, hizkuntza garapena azkenean da, nik uste atal importantea, nolabait bizitzan, eta are gehiago zanen nuke irakaskuntzan ari bagara, ez? Orokorrean dira, gizartean balore batzu sustatu behar direnak, ez? Gero, hor dago lehen deitzen ziren los objetivos del milenio, orain da Agenda 2030, hola, baina azkenean da nolabait helburu batzu oso importanteak, ez? Izatea, kontzientzia hartzea, gizartean, parte aktiba izatea, kritikoak izatea, gero edukitzea olako begirada iparra eta hegoaldea, hori helburu guzti horiek nolabait gurik irakaskuntzan txertatzea egunero. Hori zabiltzateke horrela, grosso modo esan genuke. Nortzuk parte hartzen duzute iniziatiba honetan? Hemen orokorrean hartzen dugu irakasle guztia, baina berez da egiten da
gure ikastetxeare bai da oso handia momentu honetan, ez? Baina egiten dugu komisio bat, beste ataletan ere daude komisioak, eta orduan komisio honetan dago buru bat, beste lankide bat, eta gero gaude haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako maila guztietatik dago irakasle bat. Orduan, horrela txertatzen dugu gure planifikazioetan, gure eguneroko lanetan, hori aurrera eramateko hainbat proposamenak. Orduan da, nolabait besoak balira bezala irekitzen da eta horrela txertatzen da hizkuntza komunitate osoan ere. Gu beti asko egiten dugu hizkuntza komunitateaz guretzako ikaslegoa da importanteena, baina bai irakaslegoa eta baita ere familiak, porque gure ikastetxean ere familiak ere parte handia izaten dute. Eta azkenean, beste lankide batzu daudenak hor atezainak eta hori hizkuntza komunitatea oso importantea da. Pasadan astean bete zen 10 urte iniziatiba hau hasi zenetik, baina hasiera batean nola sortu zen iniziatiba hau? Iniziatiba sortu zen, gure ikastetxe dago 2009-tik 2010 ikasurte horretatik. Hori izan zen ni nago hasieratikan, ireki zenetik irailean, lehenago etorri zen, zagoen zuzendaria, eta ordan hori izan zen gure lehenengo urtea. Gure lehenengo urtea zen hankokatzea, ikaslego berria, martxan jartzeko ikastetxe berri bat, izan zen nahiko zaila eta hori batez ere, hasiera dira zaila edo martxan jarri behar duzu eta aurrera eta dena, ez? Baina ja bigarren urtean, lehenago urte horretan, konpartitu genuen zentroa beste ikastetxe batekin, ezagutu genituen beste pertsona batzu, gero oso importantea da ikastetxe barrenean zuzendaritza egotea beti olako proiektu horren alde edukitzea oso garbe ze importantea den hizkuntza garapena bizitzan eta irakaskuntzan eta gure gizarte mailan. Orduan, denbora guztia lehenengo momentutik, bigarren urtetik aurrera, bai zuzendaria eta gero beste kideak geundenak eta ailegatu zirena, egon ginen ja sartzen. Eta egon ginen, jotake eta buru belarri oso sartuta. Baina olako indarra ematea, olako laguntza eta benetan horretan sinestea, zuzendaritzatik oso importantea. Oraintxe bertan ere bai, hizkuntza garapenen komisioan dagoen burua, da baita ere zuzendaritza taldekoa. Eske hori oso importantea. Eta beste lankidea zuzendaritza taldean daudenak egon dira tutorialenago eta baita ere hizkuntza garapena eraman dute aurrera. Proposamen pilen bidez. Esan nahi dut hori oso funtsezkoa da. Bestenaz, orain arte, besteok, beste irakasleak izan garenak beste ikastetxean, egin ditugolako gauza, baina horrela proposamen hau aurrera, nire mailan, besteak utzatzen. Horregatik oso importantea da, eskola bezala hori ja oso garbi zuzendaritzatik abiatzea eta gero ja hizkuntza komunitatea hori edukitzea, hori nolabait zutabe importante bat. Guretzako da eskolako ja zutabe importantea. Eta horrela hola konsideratzen da, hola helarazten da, bai klaustrotan, bai hainbeste momentutan edo hainbeste bilera berezietan, eta hori kontutan eduki behar dela. Bestenaz da, batzutan da, esaten den bezala, holako lan titaniko bat, esanen nuke. Urte hauetan zehar, hainbat ekintza antolatu izan dituzue, adibideren bate jartzeagatik, jendeak ere jakiteko? Egiten dugu, badugu harreman estua eta elkartrukatzea handia Fundación Vicente Ferrerrekin, orduan haiekin egiten ditugu hainbat lan, gero ere bai, Bustintxurin dagoen beste ONG bat eta migratuekin eta horrekin harreman estua, eta gauzak egin ditugun hori, gero irabazi genuenean baita ere San Fermin txartela ere bai diru parte bat edo eman genuen beste ONG batera, esan nahi dut, egin ditugu gauzak nolabait hildu berberatik, ez? Eta gero urtean bezala egiten ditugu, 1000 proposamenak, bai, gero hori, hori da gure, ez dakit nola esan, ez dakite argitzen naizen ongi edo, hori, ez dakit, bai, hori da funtsezkoa, ez dakit ze proposamen, ez daude beste proposamenez, zeren zaila da, egiten dugu parte hartzen dugu, orain egon gara, daramatzagu 4 urte,
4 urtez Oxi ONG batekin oso ongi, lehenago egon gara hori, gero harremanatzen gara ZTN-ekin, harremanatzen gara UNICEF, osea, mila gauzekin hori, segun ze proiektuak ere eramaten diren ikastetxean, ze mailetan eta hori, egiten ditugu, jartzen gara harremanetan arazori gabe batekin edo bestearekin. Hasieran, komentatu duzu nola Vicente Ferrer fundazioekin lan egin nintzen duzute. Fundazio horretako sari bat irabazi duzute. Bai, 2 urtetan irabazi dugu aurkeztu ginen, eta irabazi dugu 2 urtetan. Eta, izan zen, aurrekoan beste lankide bat joan zen Boliviara, eta gero beste urte batean, oraingo Ines izeneko elkartasun garapeneko burua eta ni joan ginen Tangerrera. Eta, oso esperientzia alde batetik irabaztea baino da, parte hartzea oso importantea, eta, irabaztea edo errekonozimientua ere polita da hizkuntza komunitate osorako. Eta gero, beste esperientzia jasotzea, nonbaiten beste ikastetxekin, beste kontestuetan nola egiten ari diren lana, porque badaude esperientzia batzuk, badaukatela meritu handia ere bai, segun adibidez harremanatu ginen Melillakoekin, eta egia esan, baldintzak edo kontestu guztiak oso desberdina dira, eta oso aberatsa da, oso esperientzia polita. Gainera hor, nik uste baita ere, olako ekintzetan edo olako biltzen zara, olako jendearekin biltzen zarenean, hartzen dituzu ere bai pila gehiago, ez? Nola baita, aberasten zara, ez dakit, oraindikan, nola baita indarra ematen dizu, esan ez, egiten ari garena ze importantea den, ez? Ere bai, eta, da nola baita retroalimentazion, ez? Hola. Pasaden astean, Nafarroako Unibertsitate Publikoan ospatu ziren 10. jardunaldiak. Aurten nolako izan zen esperientzia, eta batez ere zein ikastetxek parte hartu zuten? Begira, urtero egiten dira, eta urtero aldatzen dira formatuak eta gauzak eta aurten adibidez ni ez naiz joan, baina zeren erabaki genuen ja orain dela urte batzu nolabait burua joaten zen, eta gero adibidez hasieran bai joaten zen zuzendaria, gero komisioko burua eta beste partaide batzu. Eta gero joan gara pixka bat baita ere berriro, bai sustatzeko, aberasteko, edatzeko, gure hizkuntza komunitatean edo gure irakaslegoen artean baita ere haiek pixka bat jabetzeko eta ze esperientzia eta nola egiten duten beste ikastetxetan eta beste jende berri bat ezagutzeko, beste esperientzia berriak ezagutzeko ere, joaten dira beste bilankide berri batzu, ikastetxean etorri direna. Eta naiz eta agian datorren urtean gure ikastetxean ez egon, baita ere eramaten dute alde batetik profesional maila olako esperientzia, gero susta dezakete haiek ere edo helarazi dezakete beste toki batzuetan, eta hola izan da oso esperientzia polita, etorri ziren pozik joan ziren bi lankide, eta aldatu zuten formato. Beste urtetan egiten genituen agian argazkiak bidali, eta gero egiten ziren tailer txikiak, aman komunean, asko esperientzia konpartitu, asko hitz egin, eta gero egiten zen kolofon, eta olako eta bazkari, eta dena. Eta urten egia esan ezin dizut zehaz-mehatz esan zer egin zuten, baina hori, bai etorri zirela pozik eta oso esperientzia polita, eta saietzen gara hori irakasle desberdinak urtero joaten, batez ere nik uste gauza direla konpartitzeko, zabaltzeko, eta hori, eta bakoitzak esperientzia bezala berasteko. Sumatu duzute urteak pasa ala parte hartzaile gehiago daudela, edo gutxinaka izan den proiektua izan da? Proiektu beti hasi dela poliki, baina guk oso garbi geneukan hartu behar dela ahalik eta jende gehien, irakaslego gehien. Horregatik beti helarazten dugu bai klaustrotan beste bilera berezietan, eta horregatik gaude gu komisio horretan maila guztietatik. Eta egia esan, egon aparte badakigu beste irakasle batzu egin dutela haien aurrekin, haien gelekin eta beste proposamen pilo hildo berberatik. Orduan nik uste ja aspaldi dagoela kalatua. Osea, kalatu esan nahi duela ja, txertatuta dagoela, eta hori, orduan hori, nik uste momentu honetan ia gehiengoa dagoela horretan. Porque azken finean da ikuspegia aldatzea.
zuk esaten duzu, hizkuntza garapena sartu behar du berdin zait, matematikan, gizarteen, historian, arten, eta azkenean da txertatzea. Eta txertatzen duzu eta planifikatzen duzu, adibidez, pentsatzen jartzen dugu guk adibidez haurreskuntzan ere bai, eta lehesko, labur metraiak, olako motz-motza diren horietakoa, balore asko dituztena. Berdin zait, edozein gauza, hori, gutxitasuna, nola bizi diren, hori, baina baita ere beti, enfoke izaten da baikorra. Zer ikas dezakegun baita ere beste tokietatik, beste pertsonen gandik eta olako. Baina nik uste hori momentu honetan esanen nuke ia dena daudela, zeren azkenean da hori ikasurtean zehar eta kurrikulunarekin lotuta txertatu dezakezuna planifikazio horietan. Arazo hori gabe. Zu, hasiera batetik izan zara proiektu honetan, 2009 kurtsoan esan duzun bezala. Nola zinen parte hartzen eta batez ere, galdetu nizuke badagoen esperientzia nabarmenen bat, non esan duzun hau nire esperientziarik hoberena izan da proiektu hauen baitan. Bueno, ni lehen esan dizudan bezala oso garbi ikusten dudana, gure ikastetxean sortu zenetik oso importantea da, momentu horretan zuzendariak, ja hartu zuela nolabai bidea eta txertatu ez sustatu zuen lehenengo momentutik iaia. Eta hori oso importantea da, zeren ezagutu ditugu eta konpartitu ditugu, hori, bai bildu garenean Vicente Ferrer dela eta beste momentutan, irakasle askokin eta egia esan haiek esaten zut, ze sorte duzuen zeren, klaro, eske zuzendaritza batek nolabait hori sustatzen ez badu, bermatzen ez badu eta hori ibiltzen zara jende bakan batzu, eta hori izaten da hori oso lan handia, eta batzutan ere eta horregatik oso importantea da, hori egiten duzunean, horrela, ente bezala hartzen duzu lehenengo momentutik, eta hola. Eta gero, esperientziak gure ikastetxea nik uste lehenengo momentutik izan dela, nire ustez, beti horrein hitz egiten da asko metodologia aktiba, proiektuak eta, baina izan gara oso berritzailean nik uste horregatik, eta baita ere izan ditugu pertsona asko formatzeko, eta nire ustez, nik daramatzadan urte askotan, adibidez izan da oso esperientzia urte hauetan, nire ustez oso aberatsa eta irakasle bezala esan dezaket ikasi dudala pilo, baina arlo guztietan. Eta oso importantea da hori, eta gainera hori tortzen da jende berria, ez dakite hori da, elkartruke hori oso importantea da. Eta esperientzia, Fundación Vicente Ferrerekin hori, olako saria behin irabazi ondoren estatu mailan bezala, beste ikastetxekin konpartitzea, beste ikastetxekin esperientziak hori elkartrukatzea, beste toki batera joatea, adibidez, nire kasuan Tangerrera joan ginenean, egia esan, oso polita da, oso esperientzia aberatsa, konturatzen zara zenba gauza ditugun hemen eta batzutan beste tokitan falta dira, baina horrek ez du esan nahi, porque nik adibidez oso sartuta daukagu hasi ginenean, oso ikastetxe pobrea ginen, xumea, ez genukan diruri, zeren azken finean hasieran izan behar ziren 2 lerro, gero 3 lerro, baina batzutan horrek bultzatzen zaitu eta bermatzen du sormena, irudimena eta probestea material pilo bat. Gero egin ditugu urte hauetan baita ere lotura hainbat beste enpresekin eta beste gauzekin, hori olako material batzu sortzeko, ekartzeko eskolara, batzutan ez duzu behar diru asko 1000 gauza egiteko. Importantea da hori sormena, gogoa, interesa eta azkenean bideak aurkitzen dituzu. Eta, nik uste adibidez esperientzia asko izan ditugu, benetan oso aberatsak, eta hori gero egin genuen beste urte batean ere bai eskola mailan elkartasuna azoka bat, baina izan zen oso erraldoia, familiekin lagunduta, eta oso polita. Orokorrean, nik uste dena esperientzia oso aberatsa. Nik adibidez hori nire formakuntzaia personala eramaten dut, bai ikasi dut askoz ere konparatzen badut, beste urtekin konparatzen badut. Egia esan, izugarria, bai. Oso ondo. Ja, pixkata mailen emateko eta etorkizunari begira, komentatu izan duzu nola urtero berrikuntzak ipintzen dituzuten programan eta
Urrengo urterako berrikuntza hauek buruz zeo zer esan dezakezu edo hendik lanean zaudete? Ez ja, aurkeztuta dago berrikuntze proiektua eskatzen digute gainera ja maiatza bukaerarako izan zen, bai, justu, bai, 29, 30 hortikan. Eta baita ere, burua, elkartasun komisioko burua Inesek ere planteatzen du baita ere, importantea da, berrikuntza proiektu ere baita ere, jendeare zeren azkenean innovazio proiektu horiek ematen dute baita ere puntu gehiago eta tal desberdinetan, eta etortzen den irakasle berriekin eta hori puntuak izateko hori ere bai importantea da. Orduan, egin dugu berrikuntze proiektu bat, zeren badugu patio handia, badugu baratza, baina horri gehitu nahi diogu oraindikan aspektu askoengatik, alde batetik. Gaur egun ailegatzen ari diren haurrak eta belaunaldi berria behar dute oraindikan naturarekin alde batetik lotura gehiago eta manipulatu behar dute, esperientzia gehiago eduki behar dituzte eta dena. Eskolan badugu baratza, badugu beste espazio bat ikertzeko eta dena. Baina aurten berrikuntza proiektu horretan jarri nahi dugu aberetegi bat, oiloekin eta baita ere jarri nahi ditugu zuhaitzak eta zuhaitza fruta emateko eta hori. Zergatik, alde batetik egin nahi dugu, gustatuko litzeguke aberetegi hori ere bai egitea ekosostenible eta dena, eta agian amesten ari garen edo, baina nahi dugu lotu pixka bat aberea posiblea den, eskolan ere baditugu biologoak eta holako persona eta familia oso formatuak, eta baita ere agian, ez dakit, beste unibertsitatearekin, beste ente batzuekin, nolabait hori biokonstrukzion, ekosostenible, holako guzti hori lotzeko, egiteko aberetegi bat. Gero, joak ja baditugu beste aberetegi batekin ja hori lotuta, eta gero ere bai, zuhaitzak eta frutak emateko. Zergatik, porque guk eskolan egiten dugu 11 da fruta, eta gero ja lehen hezkuntzan ere egiten da ogi desberdinekin, badaukagu harremana baita ere lakabekoekin haiek ekartzen digute ogia, badugu ogi txuria eta ogi txuria ez dena, eta horrekin ere egiten ditugu mermeladak ere bai. Eta mermeladak ere bai, izanen bagenu fruta naturala ere bai, gure ikastetxea gainera kilometro zero eta ondoan eta dena, nik uste aurrek ere ikas dezatela prozesua alde batetik zuhaitza, bereiztu, nolakoa diren, azala, ez dakizer, nola den prozeso, eta gero ikasten da asko lehortzen badira edo plagaren basortzen bada, da azkenean da irakaskuntza eta dira prozesuak. Eta orduan, orain sartu nahi dugu beste horretan, eta gure eskolako patioari edo espazio horri ematea, gehitzea beste zerbait, baina beti oso garbi dugu izan behar dela irakaskuntza. Baratza ere bai egiten dugu ikasurtean zehar, ikastetxean gauden, ikaslegoa dagoen bitartean produktu horiek ateratzeko. Haiek landatzeko, haiek lan egiteko, ikusteko, gero denda egiteko, gero errezetak egiteko, eta hori izan behar dela oso funtzional, oso funtzional eta oso esanguratsua. Eta gero hori manipulazioa, lana, neurtu, ikusteko, hori dena. Baina, sortena duzuten eta lortzen duzuten proiektu gara ematen. Hori da, berrezkoa da dirua, zeren, gauza horiek ere izaten dira, ez dira merke ere bai, hori bai, kasu honetan ez dira, batzu bai, zuhaitzak eta hori, eta oiloak eta beretegia egitea, azkenean, dena da dirua, baina beti ilusio importantea dena, da importanteena, eta, eginen dugu modu batez edo, saiatuko gara egiten. Oso ondo, Mila, mi esker esperientzia hauek konpartetzagatik eta ea hurrengo urtean hemen zauden eta berrikuntza hauek aurrera eman dintzutute. Aurrera, espero dugu baietz eta nik adibidez agian aholku bezala edo ni badakit momentu honetan ikastetxe pilo bat daudela horrela lan egiten eta badago jende asko egiten duela lana bikain eta oraina ez dakite animatu ez dena edo esanen nioke animatzeko oso importantea eta gainera gizarte aldatzen ari da eta guk gizartean zerikusirik handia dugula, bai irakaslegoak, bai familiek eta bai batez ere ikaslegoak. Eta dira etorkizuneko pertsonak eta gizartea eta hori egin behar diogu begirada handikoak, baita ere oso kritikoak eta gaur egun kanbio klimatiko edo hori ingurumena eta hori bermatu behar dugu, zaindu behar dugu eta gainera naturarekin esperientzia maitatzea
ongi babestea, ongi zaintzea, ongi da plazerra. Eta hori kontutan eduki behar dute haur guzie ditugun gauza direla hori, kotxea utzi, txirrindula, gauza naturalak, disfrutatzea naturan, eta gaur egun ailegatzen ari diren belaunaldi ehuneko oso altua esanen duke, beharra duela manipulatzeko lurrarekin, arearekin, eta orduan, nik uste hori guzti hori eduki behar da patio batean, eskola batean, eta hori dago gure eskuetan eta hezkuntza komunitate denon eskuetan. Eta nik uste gaur egun askoz ere importanteagoa da oraindik. Oso ongi, Mila. Eskerrik asko. Mi esker. Zuei. Egun arte. Venga, agur. Hau izan da guztia gaurkoz, mi esker hor egoteagatik eta orain Pamplonesaren erakusketa batekin utziko zaituztegu. Mi esker eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.